Florence von Sass Lady Baker moduan ezaguna. Transilvania 1841, Devon 1916. Hungariar familian Transilvanian jaioa. 1858an, Errumaniaren altxamendu batean hil zuten bere familia osoa. Handik 10 urteetara, Moldavian esklabu bezala saldu zioten Samuel Baker bidaiari Britaniar ospetsuari. Handik aurrera, Alberto Lakua eta Niloren iturrietako bat aurkitzen bukatu zuen esplorazio nagusienetakoan oso garrantzitsu bihurtu zen Florence. Bere hizkuntzen ezagutza, ausardia eta trebetasuna erabiliz. 1875an, Londresera itzuli zirenean, elkarte geografikora aurkeztu aurretik ezkondu ziren. Senarra bere aurkikuntzengatik nobletu zutenean, Lady Baker bihurtu zen Florence. Britaniar aristokrazian sartuz. Egiptoko agintariek herrialdearen hegoaldean esklabu merkataritzarekin bukatzeko kanpaina militar baten buru jarri zuten Baker 1870an. Eta berriro, alboan izan zuen Florence. 3 urtez luzatu zen ezinezko espedizio militarrean. Ondoren, Devonen kokatu zen bikotea, bakoitzaren heriotzar arte. Samuel Bakerren gutuna bere ahizpari. Bera 130.000 oinez ibili da. Batzutan 16.000 eguneko. Belar erraldoi eta oian trinkoetan barrena. Behin eretzen igandiko oso urrun. Batailaren bihotzeraino munizioak eramanez, lantzak bere inguruan egan zebiltzan bitartean. Bere laguntzailetako bat alboan hil zuten. Zaldizaina eta bere zaldia ere bere bistan erori ziren. Segadetan antolatutako herrialde batean ibilia ginen 7 egunez. Elefante bat bera ere ikusgaitz egiten zuten belar erraldoien artean. Proba guzti hauen artean, gaixotasunak zein istripuak ekidin zituen. Nire lehen ministro txiki bezala agertuz, une zail eta arriskutsuenetan aholku onenak emateko beti prest.